Antonian ikastetxeko irakasle izan naiz azken 20 urte hauetan, eta 20 urte horietatik azkeneko laurak zuzendari bezala. One night to be confused, one night to speed up truth. We had a promise made, 4 hands and then away. Gure eskolako sello garrantzitsuena esango nuke dela hori ikasleekin daukagun harremana eta familiekin daukagun harremana dela oso personalizatua. Eta gero esango nuke metodologia aurreratuak, baliabide teknologiko aurreratuak eta lanerako gogoa. One night of magic rush, the start a simple touch. One night to push and scream. Bizitzarako prestatu azkentzen nian, gure ikastetxetik irtetzen nian, behar dituzten baliabide eta prestaketa guztia edukitzeko. Gure helburua konkretoki Antonianon izango litzateke momentu hortan, hori lortzeko baliabidea jartzea. To call for hands of above, to lean on. Eskolan dena euskaraz lantze deu, euskaraz ikasten gure ikasleak, hori da gure ardatza noski, baina gaur egungo gizarteak eskatzegu aldala eleanitza izatea. Eleanitzan hemen gaztelera jakitea ezinbestekoa da, baina horretaz gain ingelesa baita ere lantze deu txikitatik 16 urte arte metodo oso berritzaileak erabiliz, eta gero bigarren hezkuntzan aukera ematen du baita ere frantsesa lantzeko. Bosgarren mailan Estatu Batuetan jaiotako irakasle batzuk ekartzen ditugu 15 egunetan arlo guztiak ingelesez eman ahal izateko, adibidez, edo frantsesa ikasten nahi dianak Bretainiako herri bateko ikastetxe batekin elkartrukia egiten dute baita ere, badakigulako hizkuntza bat ikasteko nahitaezkoa dela hizkuntzari gabiltzea. Gurasoen inplikazioa oso garrantzitsua dela pentsatze dugu, eta horregatik ahalik eta egitasmo gehienetan saiatzea parte hartzea bultzatzea. Adibidez, indeun aldaketa bat izan da jangelakin. Gurasoekin harremanetan jarri eta guraso talde bat hasi da gurekin lanean, borondatez, eta horrek aukera eman digu jangelako zerbitzu alde batetik merkea gotzeko, eta bestetik hurbilago egiteko etxeko. Gure erabaki taldetan ere batzordetan da gurasoen partaidetza ziurtatuta dago, langile eta guraso erdi gehalako. Garai batian ordutegia ikastetxe batekoa beti izatezan danontzat berdina, eta orain eskaintze dugu aukera goizian pixkat lehenago eta arratzaldetan ere pixkat berandu famili batek behar balin badu aurra ikastetxean egotea, beste aukera ikestakalako behar ikastetxean ondo duteko aukera, baita oporraldietan ere. Naiz eta eskolak 100 urte izan, egia da, azken urteetan izan dituen aldaketagatikan, jende gazte asko dakaula lanean, eta hori garriteala. Footsteps on the city.